19, korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, jau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Jai dira, beroa, oraingoa, gerokoa. Oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea, praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Lan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Orain gaur eta hemen, dena da posible. Gure ritmora, klikiti, egin klika. Nire zure gure ritmora. Gure ritmora, amarramat, Fermin nola da. Esaiezu nola da. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Altza eskerreko besoa. Eskerreko besoa, Orain altza eskubikoa. Antenak ditugu piztuta. Gure zarea doa korrika. Euskal planetari da dantzan. Betikoa guri zer moika. Euskara zingo diet zirika. Ikimilikiliklika. Zuaren erritmora itzari bide eman, arbasoen dantza kulturaren gorputzean. Kantabriko brisa, bardetako ziertzoa, gure borrokartiko jarraitzeko auskoa. Piztafituko duen matxapestu dadila, herri feminista taskearen aldetika. Lekukoan eskatzari eman gorioten, amameka osaltzatu dezatela oten. Atekta sentitzeko, komunikatzen den herri bat eta inoiz aktituko. Herri beratik la furia banator korrika, batu gaitezen guztiok armatiro klika. Gure ritmora. Nire zure Gure ritmora. klika, korrika, klika. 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 Korrika! Aupa! Egingo aldugu euskaraz. ¿Yo? ¿Contigo? Pero si no sé. Que me bloqueo, nik ezakit. Nola ez dakizula? Baina ulertzen duzu, ez? Bai. Orduan, nik euskaraz, eta zu, nahi duzun bezala. Belarri prest? Aho bizi? Bai! Hori da! Lotxarik gabe! Euskara aldia badator. Eguesi barren daukagu. Zoro bizi, hau bizi. Haupa euskaraldia! Belarri prest, pero es que no sé hablar. Es que me voy a equivocar. Belarri prest, ziurra zaude. Nik ez dakit hitz egiten. Eta zer ez alduzu ulertzen. Gubiak euskaraz, eta zu ere bai. Goazen biak euskaraz,
ahotsa dirudizu. Bihotza ego aizez posten didazu.